zazpikoak eskainiko dizkizugu. Atletikeko entrenatzailea Plácido Bilbao da, eta zazpi jokalari hauek jarriko ditu hasieratik. Imanol Etxeberria tepean, atzealdean Andoni Lakabe, Oskar Bales eta Aitor Larrazabal, aurretik Euskarri Lanetan edo Edu Estibariz eta Julen Guerrero, eta goian 14 zenbakiarekin Luke arituko da. Hauek hasieratik arituko direnak. Aulkian ere jende gehiago dago, eta Realari dagokionez hasieratik entrenatzailea Santi Bakero da. Atepean Andonegi, atzealdean Jandro, Zabala eta Uria, hauen aurretik orbitartean Atletikeko ordezkoak ikusten ditugu. Eta badoaz, esan bezala, Realaren hasierako zazpikoari dagokionez Andonegi, Jandro, Zabala, Uria, Luis Pérez eta Kuyani, hauen aurretik eta puntan Mejo Kodro. Zelairatzen ari dira jokalariak, hauekin batera zelaira ateratzen ikusten dugu Angelman sindromea duen mutiko bat, ume bat, esan bezala, ongintzako partida da gaurko hau, naiz eta partida ofiziala izan, Ipar Ligako puntuak jokuan egongo diren, lehenengo jardunaldia da, eta hortxe ditugu bi taldeak, pasillosoak, bata Realeko kamisetarekin, bestea Atletikeko kamisetarekin, eta umeak bi koloreak soinean dituztela. Zelairatu dira Angelman sindromea duen umea, gira Dani, gaur ikusle bezala hemen izango den jokalari oia, eta partida hasi aurretik omenaldi hau gaixotasun hauen aurka borrokan dabiltzenei, esan bezala hemen bilduko den diru ere beraientzat izango da, alde batetik gaixotasun arraroak, bestalde Angelman sindromea, eta Bizkaiako Caritasek ere jasoko du bere zatia. Sarrerak 2 eurotan izan dira, eta ikusten dugun bezala armaietan ere festa giroa dugu, itxura ona, iesan hemen San Mames barri honek itxura ona hartzeko jende asko behar du, hemen 2.000-3.000 pertsona bildu ezkero utxik dagoela ematen du, eta itxura ona dauka, nahiz eta horrelako partida izan. Zulen esan dezu bezala, jende asko, familia, larumat arratsaldea umeekin, batez ere. Bai, aukera paregabea umeak ekartzeko gaur, garen egarratzeleko lauretan, larun bat adanera, da nik ustote, ba, euro bi ordaintzeko, da ikusita zertarako direnenea, da nik ustote oso ondo, dana posik egoteko. Elburu solidarioak, gero Atletik eta Realeko jokalari oiak ikusteko aukera, eta lehen aipatu duguna, San Mames barrutik ezagutzeko aukera bikaina, bai, hor aldeak nabarituko dira, batzu eta besten artean. Baina, argala ikusten da ganea, Kodro beti bezala dago, fin ikusten da. Azken urte hauetan Sanse zuzentzen ikusi dugu, Sanseko entrenatzaile bezala, eta itxuraz behintzat, planta ederreko jokalari izan da beti. Bai, da gizon jatorra ganea, nik eukine bane Alabesen urte bete onzan gugaz. Bai, Alabesen izan zen, bai. Bartzelonan, Tenerifen, eta ibi eta gero ATP-an, eta hor. Hortxe, azkenean Jokin Uria izango da, jaurtiketa eta gola. Partidako lehen gola Realak sartu du Jokin Uriak. Egia esan, ezker batentza eta proposagoa zen. Zion futbola orain dela, hainbeste denbora utzi. Jaurtiketa urrutitik, aukera Realaren zat, eta gola. Realaren bigarren gola, lehenengo jaurtiketa ondo ateratzea lortu du Imanol Etxeberriak, baina aldaratzea bertan geratu da. Eta irazustak, orain, hau bota beharra. Ez dakit hor behian zen moduz, Mikel. Ba hemen, gero eta ebi gehiago, gola. Atletiken gola, bakarka egindako jokaldia, eta azkenean, area kanpotik Joseba Agirre, ezkerre sartutako gola. Joseba Agirre. Erne, ondarru aukera bigarrena sartzeko Atletikek, eta hortxe. Hortxe, berdindu du partida, orain Jon Pérez Bolok. Minutu bakarrean. Eta ez ditu garen ganera oso indartzu, eta gero handik atentik epitu. Erne eta irugarrena, Bolok, korner honetan errematea bakarrik egin du Jon Pérez Bolok, eta Atletikek erabat buelta mandio partidari. Utxe eta bi, arizen irabazten. Buru altxatu, erdiratu ingo du baloi alde batetik bestera, buruz atzean, Erne aukera Atletik entzat, Joseba Agirre azekeinu egin duen. Azekeinua, laugarrena, Joseba Agirreren bigarrena. Aurreneko keinua bikaina izan da.
oso ondo, Jose Bagirre. Aze, keinua egin duena, zido Bilbao eskatutakoak, bakoitza bat eskatu du. Bakarra eskatzuko aukera dutelako, pase ona orain, aukera Athletic entzat, eta gola. Bosgarren gola, Athletic entzat. Bost eta bi, Isma Urzaitze. Bai, azelango pase sakonean emondotzen gorka bidaurrazagak, eta maizotasunez asmatu dugu Isma Urzaitze. Eta honetan. Hortxe jaurtik eta bebeti gola. Realaren gola Juan Ugartek. Baina izartzu, gol bat asmatu zaben, eta ni ustuk ez den gopa. Baina, bueno, etoriko dira, beste, denporak, hobeto jokatzeko, hanen garatzu zuna puntu dibes. Eta bukatu da San Mamesen gaurko leia, veteranoen arteko partida izan da, azkenean etxekoak, Athletic nagusi izan da San Mames. Barri honetan, bost eta iru, kostata, Real aurreratu delako utxe eta bi, buelta eman behar izan dio partidari, Plácido Bilbao zuzentzen duen taldeak, azkenean, bost eta iru, eta partida amaiera, aldaketa horiek eginda gero, nahiko lasaia izan du Athleticek. Bai, bai.